Zenbaki hauek bat, 0 bat, ez da 1000 Kasu honetan guk interpretatu dugu zela dela zenbaki bitan. Bere balia zelan da, sistema markarrean. Lehen bezala egingo dugu, posizioa jarri. Gogoratu, 0-tik hasten garela. Orduan, bat zenbakia, bider, oinarria zen da, bi, sistema bitarren daudelako. Ber, 0. Hau da bat bider bat. Hurrengo, 0, bider, bi ber, bat, noski, 0 bider zerbait, 0 da. Hurrengo dauka pisu gehiago, bat bider, be berdi, bai? Bat bider zerbait, zer da beti bestea hori. Hau da lau. Hau da bat bider. Iru. Sortzi. Orduan zenbaki honek zema balio du. 13.